gai bateko oituak die, eta guk 2002 berreskunga egin. Nik uste Goierriko beste herritan egalduta zela, Odesi behasain baten da berreskungatu zala, eta pixkana berreskungatzen saio bat egin duen, dena egoan ez du berreskunga lehen oiken zan bezala, bueno, saiatzen nahi gabintzat ez. Oitua da denez, aurrena akate da juten da, eta azkena beti gaztena. Ia juten geha, zaharretik gaztea. Aurrena akatea eta zaharretik gaztea. Zotziko eta desafioa dantzan egiten du ezatik. Nik uste akatek eta gaztenak nahiko lan izaten duen aurrezko ikasten da. Dantzan izan bazan, seguna, gue animako zien baino. Gure dantza taldeen, gure taldeen aukera zabaltzen da, eta hor prest dauna edo gogokin dauna erakusteko apunta hoikena izen ematen da, eta hortik gero aukeraketa bat iken da, sorteoz izaten da, eta atatzen dien bik dantza iken due. Aurten soka dantzaileko nahi egokik izeten irakasle lan egitea. Taldei dagokienez, egia esan oso talde poliketo gauza egu, laneako presteren ikasteko gogokin, eta egia esan eskartzen da horako jarrerak eukitza bazken baten lanare aurrea emateko askoz errezagoa dalako denantzat. Nik lehen indan hau, hauten ez nintzen berri ematen nuen baina. Ondo ez, ensaiotan da oso ondo, oso gide ona, irakasleak asko implikauta, dena ondo konpitua. Gui dantzan jantzea ez da erreza. Bideo bitartez, irakasleko aurretik dantza egin zuen nahi galdezka, eta ditu ginen eta pasok eta zehazten, igual zuzaldau behar alimazan ere hori galetu. Eta hola, bereziki esperientzia zaukien hori galetzen eta hola xejunga gauzak zuzentzen pixkanaka. Gero dauzkeu, zinegotzik egiten du denak egiten du apaka eta gantza, eta akatek eta gaztenak egiten du aurrezko. Hasi ginen ensaiatzen, urtarri hasiera hortan, orduan, 3 hilabete gutxi gara bera, egon gen ensaiatzen. Gero, eguneroko gaietatik pixkat diferentea dalako ez. Be saltxa pixka jatzen du. Aber, non gaimo dantza, ben zeiten du, ez du, pixkat, ikuskizun pixkat. Askotan, beste gai batzukatik tensio asko sortzen da, eta holagoekin, pixkat gertutasun hori, zaioten gertutasun batzutan, lontzen dugu ez da. Txarra ez da, denantzatuna da.
legealdi honetan aurreneko aldea, zati bi honetan festak apenilen, iazko 2020ko martxon moztu zion dena, da ensaio egiten hasitako den hori baita, moztu zion, da ontsa gehiago egiten, da bain berreskungo dut, da bintzat. Ez galtzea garrantzitsua, da beti hobetzen jutea.